Jose Menezaba, zemoruz. Oso ondo, placer bat, oso gustora, etxean bezala, sopan. Nire ilusioa ungia, egutezea, zegorteko, okerrez banako Tolosakoa zera, ez? Bai, ni naiz Ibarran jaio, Tolosakoak ez dira te gusten Tolosakoa izaten, baina ni Tolosakoa sentitzen naiz. Ibarran jaioa naiz, baina oso gaztetan Bilagonara joan nintzen bizi, baina Tolosaldean bizi izan naiz beti, eta orain ere Tolosaldean bizi naiz. Baina lagun artea eta dena Tolosan dago. Hori esaten duzu, ni 10 urtez Tolosan biltzen izanako, orduan familikoa bezala, Tolosarrak azkenan nire emazteak esaten du, Tolosarrak edo zintokitan topatzen joan aberez. Jose Menezaba, musikaria edo musika ekoizlea, edo nola definituko zenuke. Zu bakizu 11 buelta egin ditugula ja, eta azkenean, hainbeste buelta eman da gero, nik azkenean esaten dut akordelaria naiz. Akordelaria naiz. Baina, gertatzen dena horren barruan, beste hainbat lan egin behar izaten ditutela. Eta horien artean musika ekoizte izaten da, horren ekoizle hitza oso potoloa da, baina tokatzen da. Egitea. Como pizkan, atzeaka, zabetunik galdera, bebezi bat daukar. Bota. Ez zutue, porque voy a ir al grano. Bota. Zer izan zen Sashimiku. Garaietan. Sashimiku. Joder, zenbat urte. Zenbat urte. Nere lehenengo taldea. Talde bezala, nere lehenengo taldea, oso gazten nintzen. 17 urte nituen. Eta folk talde batean sartu nintzen, eta orain pentsatzen jartzen naiz, eta baina ze artegi momentu horretan. Ez nuen akordeia jotzen, hartan jotzen nuen, perkusioa jotzen nuen, biola ikasten hasi nintzen garai hartan, eta biolaretik, jo ez. Desastre bazar, jartzen nuen gainera eta zure egiten nuen. Ikutu edo jartzen. Ikusteko zen dura. Eta, zan taldean izan nuen talde, zan nahi nuke estenatoki batean, aurretik akordei orkesta baten eguna neoen, eta hori baina musika egiten lehenengo taldea, ez? Eta ikasten joan nintzen. Nire lehenengo pausoak eta hortik aurrera, urrengoak izan zen. Izan zen Tolosan egin zen, izan genuen folk talde bat eta diska pare bat edo grabatu zion. Ogoitzapen una dituzu garaia. Bai, pentsatu, nire lehenengo diskoa hor grabatu. Lehenengo aldiz estudio batean sartu nintzela hor izan zen. Viniloan atera zen diskoa, CD-rik eta holakorik ez zegoen, oraindik. Eta oraindik vinilo harti dago. Eta bai, esperientzia bezala oso polita izan zen. Non grabatu zenute? Gobernean? Elkarren. Ez, barkatu. Izetan grabatu genuen, Izeta estudio bat ezan garai hartan. Hemen Amara zarren gainean dagoen, Amara eta Aieten artean zegoen. Eta gero ja Amasara joan ziren, Bilagonara joan ziren, eta Amasarrian egia hartu zuten. Baina gu grabatu genuen hemen goian zegoen estudio txiki batean. Jose, ordu ez begoztuk kolaborazio asko egin duzu hainbat tartean esate baterako egan taldea batean. Bai, agian hori izan da profesional mailara salto egiteko aukera profesionalena, agiena. Profesionalena, esan eget, horretara dedikatzeko edo hortik bizitzeko aukera eman zidalako, ez? Horra zin nintzen, musikari bezala, lanbide bezala bizitzen, horretik saiatu bai, lortu justu,
Baina, bai, hori potentea izan zen, ze kontutan izan, 4 urte egon nintzela, Xabi Zaldiasekin, eta 550 edo emanaldi egin dituela, 4 urte egin. Lehenengo urtean 150. Horrekin ja esan dizut, orduan izan zen, bai, oso potentea. Eta, idoia zegoen, edo, beste, Hori izan zen justu garai bateko egan betikoak mandu ziren, alde batetik Xabier gelditu zen eta bestetik beste talde baten sortu zen, Trabuko izena zuena. Eta Xabierrek egin zuena izan zen, garai hartan berbena lantzaldiak egiten genbiltzan beste hainbat musikariei, talde ezberdinetan, egin zuen olako, zu etorriko zara, eta noski gehien zuenak baiezko eman gendun, zergatik, hortik bizitzeko eta pauso bat handi bat emateko aukera ematen ziren. Eta horra aukera izan nuen, oso musikari honekin ere lan egiteko eta lagunak egiteko. Biak Xabiratok bilaliko diago emanek besakara hundi bat. Xabi! Hemen, artista horrekin no, zeinek izango zigur, 20 urte pasa dira, eganetik, elkarrekin egon gineanetik. Eta oraindik ere gauzak egiten jarraitzen dugu noiz behinka, eta biztan, baina azkenean gure bizitza nahiko elkartuta dugu. Eta nibeki esaten galdera bat zergatik begira. Jende asko konfunditzen du eta nik kustot amorua ematen dit kontzertu bat eta egomeria bat. Ez da berdina egomeria zenbat ordu pasainitzazkozu taula bat. Hora, jake Xabi komentatu dut, nik uste nire rekorra Xabi egin dagoela. Bai, eta gogoan dut nahian, non fruizen ustete izan zara, eta iaia 6 ordu eta erdiolako zerbait jarraian joven ditu. Normalean, bai, astakeri bat egin duen, baina bukatu gendun lerrinda. Baina normalean, dantzaldi bat 4 ordu, 3 ordu eta erdi horrin buruan igutzen da. 3 ordu eta 4 ordu artean. Gero gertatiteke, arratzaldean eta gauden jotzen dezula, eta gauen luzego egiten dela, ez? Eta niretzako beste desberdintasun nabarmen eman kontzertu batetik eta erromeria edo dantzaldi batetik niretzako da, zu dantzaldi batea joaten zanen, askotan ez dakit utze joko duzu, no? Zer nahi dut, jendearen arabera jotzen duzu. Eta kontzertu baten zuzoaz zure emanaldia eskaintzea, eta jendeari gustatzen mani mazai ondo, eta bestela ez, ezta? Hemen saiatzen, alderdi hori oso garrantzitsua. Zer, bestela ez du, dantzaldi batek ez du funtzionatzen. Egan, suposatzen dut esperientzia oso handia izango zela zuretzat. Bai, oso handia. Hori, buru belarri azkenean oso akutan ginelako. Beti jartzen dut adibidera, lehenengo urte horretan, 1985, nik, beste talde batetik nentorren, Aritzatik nentorren, eta lehenengo urte hartan, udaran egin genuen. 19 egun jarraian jotzen, egun bat jai, eta beste 10 egun jotzen. Hau da, 30 egunetik, 29 joan ditu. Eta normalean izaten zen, arratsaldeko 4etan edo 3etan etxetik atera, goizeko 7etan, 8etan etxea. Eta hori, bat eta bestea. Orduan aldaketa, esperientzia handia. Baina bai pertsona, bai harremanetan, bai bizitza mailan, bai musika mailan, alderdi askotatik esperientzia oso potentea. Eta gainera, gogorra da, hainbeste egunetan, zupezenetzen bezala, egotzita aldatzea, zupetik zan eguneatzea lo egin, eta gauetan lan egin. Orduan zer gertatzen zen? Jai genuen egun horretan, ohera sartu, eta gauten gainean, tetxua margotzen,
ez genuen lorik egiten. Claro, ezin dezu, ordua aldatzen zaizu, logiteko ordua aldatzen zaizu, eta ez dezu lorik egiten. Eta zer gertatzen zen, askotan parrandara teatzen ginen. Justu egun horretan. Eta izate zen, egin genezaken gauzik okerrena, ze ondorengo gunak, Bueno, baina, hogai esaten genezake zer gai politak aileke. Gogorrak, baina azkenean ibilbide baten marroan oso potenteak dire eta asko ikasteko ematen dutenek. Egotina hori gau egun ikusten da ere edo aldatu da. Nik ez dut uste gaur egun talderik dagoenik Euskal Herrien beste emanaldi egiten dugu. Zaila iruditzen zait, oso ez dago, nik ez dut uste dagoenik. Agian ongo da, baina ez dut uste dagoenik. Zer esan ez dutunek, garaia aldatzen doazen ninean oizkoak ere aldatzen dira, bat musikak eta kulturalki eta hori nahi behitza, lastima pixakal ematen dit. Azkenean garai hartan gauza batzuk politak ziren, ondo zeuden, baina beste batzuk ezein beste. Eta gaur egun badaude gauza, adibidez gazte jendeak ez nahi besteko dantzarik egiten. Eta nahi iruditzen zait, gaur egun gazteak dantza gehiago egiten dutela dantzaldietan adibidez. Nahiz eta dantzaldi gutxiago egon, baina bai iruditzen zait gehiago egiten dutela. Eta gu gehiago gazteak ginenan, gehiago ginen, barra ondoan egon, eta entzun, eta dantzaldi batean. Dantzak. Beti melankoliak begiratzen da txirkalde gainaz, pentsa beti gauzak ainonak. Gaur egun ere gauzak oso... Zertu egingo dugu beste proiektu bat bete zu edo bete taldera edo egin kantu. Bai egon zen pausakako proiektu ezberdinak dut. Hauei zuzendua, Bai, hori izan zen beste... Ibilbidean beste koska bat, beste salto ezusteko bat, ez? Telebistan lan egiteko aukera izan nuen, kasualidade bategatik, eta kolonien, betizu, bete taldea, eta horre beste alderdi bat oso desberdina tokatu zen. Eta gaur egun oraindik jarraitzen duena, ez? Eta oso esperientzia polita bat, telebista azkenean musikario modu batean ikusten dugu, baina gero barrura sartzen zarenean kodigoak, hizkuntzak beste batzu dira, ez? Horre aldaketa mentalidadean eta pentsakeran aldaketa baten emar du nahiz eta musikarekin lan egin ez. Irudia dagolako. Eta lan egiteko beste askartasun eta beste eromena da. Telebista eromena da. Eromena da. Baina gagaiak ere lehen komentatu dugu bezala aldatu dira. Bai, baina nik adibidez nik bi alaba ditut eta nire alabak ikusten ditut, orain goazen adibidez ikusten. Eta nahi garaiaiak gogorazten dizkia. Ni bezinu, ni duen, gagaiak eta eguneko kontasun potente batean. Nik ikusten ditut, nire alamunik, 8 urteko alaba daukat gaztena, eta goazen dagoenean, peka gain dagoten da telebistara. Eta garai hartan gertatzen zen egunero, saiotxo bat egoten zalako, beti zurekin. Eta aurrak hori ikusten egoten ziren, eta asko ikusten zuten. Eta egia da gero kontzertuak eman genitula, eta kontzertu potenteak, gogoan dute Lakasillan 2000-3000 lagunez hartu genitula, aurrentzako kontzertu batean, ez? Hori asko esatea da. Eta aurrak
parte hartu zuten aurrak, kriston langileak eta kriston kasta jokaten, eta, bueno, zurinetartean zegoen, orduan, beira non dagoen horren. Bezaleko dago, zurinetik muso, mira. Hombre. Zurinean. Hori, zenbat urte. Baina, bueno, beste bat. Eta bera bezala da beste batzuk, hortik daudenak, eta agian jendeak, bueno, gogoratzen ez dituna, baina tartean narabiltzen ari, eta noizbinka batzuk telebistanen ateratzen dira. Elene Arandia, Abane Ibañez, adibidez, bera telebistan ateratzen, baina beste paper batean, gaur egun informatiboetan eta notiziak ematen, eta esan. Abane, mucho bat. Baina bai, beste gari batzuk. Galdera, lokaleko zeiak zu komposatu zenuen. Bai, nik egin nuen. Bala, momentu bat, gero kontatuko dugu nola edo zebaiteko, gure lokaleko zeiak gabai agiten ezaguna zen kantaba gau egun zurinekin itzeginua. Esiainen ere eskatzen dute lokaleko zeiak eta zer duzu hori edo. Zer iruditzen zeinan? Esan dezu? Ni harrikuten nau. Harrikuten nau. Ze gogoan dut, nola egin nuen kantua. Kantua egin nuen azken finean beti zutaldean, disko bat egin behartzalako, eta kantuak egin bazieralako. Orduan enkargo bat egin izan zen, hainbeste kantu egin behar ditugu. Eta kantua horrela sortu zen. Eta gogoan dut gainera, egiten nola nintzen, eta bueno, nire emazteari jarri eta hemendik, eta berak entzun eta zuzenketa bat esan horrela edo. Nola egin ziren, eta azkenean kantu xume batetik, historio xume batetik, zer nolako buma izan da, ez? Eta nik uste dut, azkenean horren sekretua dela, nerabetasunan, holako gauzak marka handia usten dute. Kantuek, lehenengo amodioak, lehenengo kantua, orduan marka hor gelditzen da. Eta hori beti dago gelditzen da. Eta jende askori, hori, 13, 14, 12 urtekin, uste dut kantu horrek asko markatu ziola, hori, nerabetasunan sartzen nahi zalako, lehenengo kantuetako izan zalako beraientzako, eta horrek azkenean marka usten dut. Gaur egune, kalean honen, 28, 26 urteko gazteak askotan, Jose zara, kantu, edo eskatu iten didate, erromeri batean, ez? Asko harritzen, baina, bueno. Lokaleko lehiatu esan ezakeko zala, bete bizi diskako kantarik potentena. Baina gero, aterazak gazteok diska. Eta gazteok ere berdina pasatzen, gazteok eta bideoklip batekin ere ezaguna egiten. Oso. Garaiatan hori disko horiek ateratzen ziren, azkenan kantu originalak ziren eta beti goten zen kanturen bat, single bezala garaiatan diskoaren adierazgarri edo kantu bat jartzen zen. Eta zuk esan duten bezala, gazteo kantu hori bideoklip bat egin zen, eta bide oso egin zen. Zaten kantu hori, kasu horretan gazteo kantua Aitor Fundaren Aitor, muixo bat. Beste bat, muixo botako dut. Horregatzen denuen ni Joseak nire agurtzagoak bidai jantzeko pentsako. Eta gainera Tolosakoa. Bueno, ibaga, Tolosa. Bai, ni Tolosa, nire egurua Tolosa. Aldatuko deu fogotuz pixkan telebista gagoaz, baina egin kantu.
Egin kantu. Egin kantu kalean, egin kantu bizea. Bai. Hor, bi saio, mira, nire lehenengo saioa, lehenengo programa, telebistan, bueno, telebistan esan nahi dut, telebistan lanean, egin kontu izan zen. Egin kontu. Eta lehenengo, eta hori izan azkenean, arratsaldean egoten dian talk show egitako, hainbat reporta izoden, eta hor, taldetxo bat zegoen zuzenean jotzen. Tartean, Juan Pagirre, Akelarreko abeslaria, orduan bere txurroekin eta horrez orduan. Hortar, 2 edo 3 hilabete egin da gero, saia bukatu zen, eta gero zan beste programa hori, egin kantu, beti zuren ondoren etorritakoak, eta bete hortik faktoria horretik etorritakoak, eta, ja nastu iten zaizkite, egia esan zuten, saioak, baina bai, beste hor ja hasi nintzen musika programatan ekoizpenak egiten, kantuak egiten eta kantuak egiten. Niko gauza bitxikari bat iruditu zait bizita osoa, ogainete, kanta asko originalak egutegaz den. Gaztelania zuen eta euskera ituzteko zea hori nola zen lo, ezakit zubelana zen lo. Egia esan, inoiz egin gabeko lana zen hori, baina lan hori eskatuen ziguten, orduan askotan, korrika eta presaka egiten genituen ez itzulpenak, batzutan letra asmatu, ni gogoan dute Village Peopleen kantu bat, In the Navy, Aitor Fundarenak egin zuen, eta nola, eingo dugu kristonkanika taldea, eta gaina oso ezaguna egitzen bertsio hori, ez, pentsatu, In the Navy, edo eingo dugu kristonkanika taldea. Olakoak egin genitun azkar gainera. Eta umentzako pixka batoi kogapiatua izango zen, Askok aurrak normalean esponja bezala dira, dena jasotzen dute. Eta egia esan, naturaltasun guztiarekin hartzen zuten. Askorentzako gaina guk egiten genituen bertsioak izaten ziren bereiek ezauten zituztenak, ez? Kantu batzuk agian klasikoak zirelako eta beraiek oraindik ezagutzen ez zituztelako. Eta orduan, askotan abesten bereintzako letra ezaguna guk egiten genuena zen. Esan behar dut, korrika eta presak egiten genituen, esan dizute telebista zerran, beti eromena eta betiko oso azkar egiten genituen. Eta, batzuk oso eskaxak ziren, gehienak eskaxak ziren, baina, batzutan ateratzen zen horako kolperen bat. Eta gazteak eta aurrak ezautzen zituzten, askotan euskeraz ezautzen zituzten, eta gero euskeraz abesten zituzten, beraz, Eta guaina urte batzuk, zer izango da, 5 enkantu bezalako programa bat egizek kantu biro izanekoa. Bai, hori izan zen, ez hainbeste aurre zuzenduta, baina bai, izan zen karaoke bat, baina jai, udako programa bat, gaineroa izan zen, seguran ibili ginen herri, kantu asko prestatu behar izan genituen, eta polita izan zen, udan normala egiten duguna, izan erronak izarronari biltzen naizke jotzen, eta udan beste tartetxo sartu hori egiten ez. Eta polita izan zen, han ezagututako, handik pasatako abeslari batzuekin oraindik kontaktuan ere eta gero beraikin egon izan nahi eta egiten dute bide ondo polita izan zen. Gaur egun zertan zabiltza
ni lanbidez, ni erromerik egiten jarraitzen dut, beti bezala, hori ez dut utzi. Formato aldatu da. Orain bakarrik joaten ez. Bakarrik egiten dut. Nola bat, teknologiakin, toki txikiagoetan jotzen dut. Auzo txikiak, Baskari herrikoiak, lako gauzak egiten ditut, ez naiz normalean 1000 lagunen aurrean jotzen egoten, errexago izaten da 50 lagun, baina. Errexago esan nahi eta normalean hori izaten dela, ez da errexago. Baina hori da, urtean zer egiten duana, gehien bat udalerri udazken arte, eta telebistan, oraintxe egon naiz Hiruzpalau eta Hirutxuloko kantu batzuk grabatzen, beraiei ahotsak eta grabatzen, dantzango saioan musikak prestatzen, bertarako karetak eta egiten ere bai, eta ana dantzatu dien kantu gehienak moldatzen dantzatu alizateko eta abestu alizateko. Eta orain gabonetako programekin gabiltza. Urte zart gauean egin godan goazeneko berezi bat, eta orain ja, 2005-etik egiten nahi izan saio baten da, Gabon gauean ikusten dituzue politikaria, txirrindularia, aurkezleak, hau da. Abeslariak ez diran pertsona, abesten ikusten dituzu ezta? Ni ibiltzen naiz nire portatilekin bere eta abesten laguntzen, eta grabatzen, eta kantu horiek prestatzen. Eta orain hasiko gara, hasi gara lehenengo kantua prestatzen, eta torren astean edo horrengoan hasiko gara grabaketak egin. Mila ezko etortzea batu, niri izugabizko oparia unirazu zegoetik nire agurtzagoa bidaiatu dugu lango kultura nola bai esateko eta hori oso haunia mila esker, Joni. Konbidapenagatik, zer bat izan da, oso guztu dago naiz, etxean bezala. Eta azkenean, memoria egiten, hori seinale bakizu zardan sartzekoa zela. Baina, sartu inoiz. Hori seinale egiten ari gara. Miradeko iago, mugaliko izan, musu eta bai. Agur!